Karla? Zatoz? Ze? Hemen leku bat dagoela libre. Nik eskerrak eman nahi dizkizut, ez duzulako ezer esan. Eda etxibata. Baina horrek ez du ezer aldatzen. Nire ez hitz egin gehiago. Egia da saria irabazteko hautagai zarela oraindik. Bai, baina Kito, dena esan da dago orduan. Gezurra esan diguzue beste behin. saria garrantzitsua da, basakabi itxi nahi dutelako. Alaia, Izar, Oian eta Bosko kenduta, ziur etzenuela beste ikaslerik ezagutzen basakabira etorri aurretik. Inorren ez? Basakabin dagoen rollo txarrau, kuskuseroren errua da. Eta nazkatu naiz, Eta zer egin nahi duzu? kuskusero harrapatu, gu laurok elkarrekin. Ze plan daukazu? Ia ziur nago kuskuserok ezkutuko mugikor batekin argitaratzen duela. Ez dago dirurik, kaput. Kaput? Bai, kaput. Desagertu eginda basakabiren kontuan zegoen guztia. Baina zer egin duzu? Egin behar nuena. Posten naiz birari baiezko eman diozulako. Aukera bikaina da. Bai, ni ere posten naiz. Guai egongo da. Abes batzara itzuli nahi dugu, zuk sari hori irabazi izateko. Ez dago dirurik ezartarako. Norbait basakabiren kontuan sartu da eta ustu egin du. Hau guztia lapurtu duzu! Esan dizut malote bat naizela. Bosko, hau ez dago ondo. Nahikoa da. Ez gezurrik esan. Deklaratzera joan behar dut, bai ala ez. Utzi txungo papera, Bosko. Zuetzara horrelakoa. Dirurik gabe nagoenetik galduta sentitzen naiz. Ez dakit nor naiz. Baina danodeko gu zerbait berezize Munduen bakarrak egiten gaiuena Zerbait esan behar dizuet. Zerbait garrantzitsua. Barkamena eskatu behar dizut. Zuri eta denei.